Pertsona bati zelan begiratu genkixo? Gertutik. Irrifartxu. Betaurrekoekin. Barrutik. Eta zelan iken da hori? Konturatu zare ondo margotzen da benitoitzik. Eta ze azkar itzen da benanek lagunak? Eta zuk ze ondo itzen duzun txatxilipurdi. Baina hasieran bildur pixka neuken. Nirameta, gaia zeizetia. Banik, nahi dut izan zukaldarisa. Jo, zelako diferentia garen da, noke ez? Zumodukoik ez da munduen. Somodukoik, bez. Dano bagare bakarrak eta errepikazioak. Igual barruti behiratzea lortu dugu.